Hemen ezker eta behitu, Jose. Egon geldik. Egon geldik. Hausteko egin zeona. Bale. Gauza Ni garen hori zuago Urtero bezalaxe, feria izango da, Lasai Elegazi ikastetxeko patioan, Zumarralan. Urretxun baita ere. Bestetik. Urte Zumarralako iniproba lehiaketako final hori izango da, urteko egunik garrantzitsuena. Guali eta bere hiru lagun. Hirugarren edizioa beteko da, eta dagoeneko